bizniz. Iluntasuna bizi. Eta zuek zer espatzen duzu. Gau beltza. Piztu kandelak herri zerri, tamargotu aurpegiak, trapu zaharrak, kastainerrea, antzinako istorioak. Guztiok batera, ustu kalabazak, eta bete ditzagun plazak. Gau beltza. Bizniz. Iluntasuna bizi. Eta zuek zer espatzen duzu. Gau beltza. Gau beltza, beldur denak uxatzera. Bo! Gau beltza. Eskaparate oro eder dekoratuz, guztia dago salgai trukoz eta tratuz. Utik goazen kalera bertsoak kantatuz, beldurrezko kondaira aztuak kontatuz. Etxean ditugun lau trapu zahar hartuz. Bizniz. Iluntasuna bizi. Eta zuek zer espatzen duzu. Gau beltza. Halloween, bueno, pues hori iten zan gure herrian, mutilak, gabian, kalabazak usten zituzten, iten zizkioten begiak eta sudurren zuluak eta kandela bat sartzen zioten piztuta, eta emakumeak errosaiotik jesten zianean, kale estu batean jartzen zizkioten haiek. Eta esaten da, jolien, oso hain Halloween. Hori, ikusi denik gure herrian, udazkenian, azaroan. Zune solutara, hartuna kalabazan dizoztu aldian uri. Barru txitsu, dago zulubin begizet izalakuen, zurra dalakuen, dago dalakuen. Kandela bat emini barrun biztute, emini batako larren emini. Da, pakate zandaneko bat bai, jonik hori. Sartu nire batako larren itxi bera, torre zandaneko kaliti bat, ez pakate zandaneko itxi bera, txade zandan ahimeren bat edo, gau xerraru dalez hori ikustie. Ez zandan dana aldarrizek eta dana eskandalu armate zandan bideen. Da, klar, gero izute zanditzen kontu ere, zozer da hori, juni ikusten da, kandeli barren da kalabaza mandu. Zena, gaur hemen pasatzen zeakin. Ez ni egin goiti berata, inbiertzio nau zeo zer. Da zein go jogo eta kalabaza garri bertzio nau. Ola, esek kandela motor baja biletu gendun. Da kalabaza hartu deu eta zulu egin izkean behi zuluak, hako zulu ere bai.
sartu jau kandela, piztu gendun da, pili-pilik utzi gendun da, esan dizu, estrata, iluna zan orduan, da goitipera etortzen zen. Orde ginean gu, esan dira, ikiatzean, eta ikiatzean bai, hartzeu kalaz eta sartu astoz estuen da etxea. Eta lehen arbixekin akorretxeza, oitxezan begixekin ja... Bai. Barrua guztu, Googlekan asko gainekin bat. tapadera batean, ifini kandela bat, argianak itxuki eta argi itxen eben. Karrasika betiken gora, neskoik eta. Zer duzu eta? Zea, etxaieta dela hor, etxaie? Nun, lurren, zea, izuertko begia hundikin da. Puinen aurrean eta zeote dugu eta. Kalabazatzen, kalabaza ondi, begizulokin, da hobe bebelta jarri, eta kandela sartu barrenen, eta hobe ikita jarri, eta beho surreketare bebelta jarri, eta kandela piztuta, errenka jarri, eta zeio bat zen da. Hostiko zabotan omat eta. Okin ikiatu taltzate, kalabazatzen joan eskago, guazen etxea. Gordeleku misteriotsu batetik etorri gara. Bertan, izaki bizin eta tramanku desberdinak daude. Eta bai, nazkatuta gaude, ezkutuan egotea. Eta horregatik etorri gara, gaur hona, gau beltza ospatzera. Gogoratu nahi dizuegu, arimak errespetatu egin behar ditugula. Ezin ditugu ez ikutu. Bestela usatu egiten dira, eta guk gaur gurekin arimak etortzea nahi dugu. Udazkena garatzean, kalabazak baratzean, ta ilargia ezkutatzen da Santillo mendin atzean. Beldurrak nola garaitu, bakoitzak berea baitu. Martindegitik Perurenara gau berak estaltzen gaitu. Iluntasuna 11, mamuren gaztelu baita, bide berriak aurki daitezke ipurtargiei jarraika.
amaika heltzean, sorgin arratsarima, hilen gau beltzean, kalabazak arbiak ustu baratzean, ikusi ezinean, kandelak jartzean, arima erratuak itzalen atzean. Herri bakoitzak bere, erritual fede, ta ohiturak garatu ditu mendez mende, nahi sortzeak hiltzea duen beti lege, zer dela ta ez gara ausartzen behin ere, eri hori zeharka begiratzen ere. Arratoiaren begi, apoaren bihotz, xaguzarraren buru, labansega aiotz, ziriedo sari oiu, aldabazarrak joz, terrorezko maskarak ipinita gatoz, norberaren ikarak ezkutatu asmoz. Eskaparate oro eder dekoratuz, guztia dago salgai trukoz eta tratuz, utik goazen kalera bertsoak kantatuz, beldurrezko kondaira aztuak kontatuz, etxean ditugun lau trapuzar hartuz. Estatu batuetan naiz ezagun egin, zeltiarrek bezala hemen ere berdin, kalabazak maskarak kandelei eragin, izaera antzeko ta izen desberdin, aspaldi ospatzen da gurean Halloween. Kalabazak maskarak kandelei eragin, izaera antzeko ta izen desberdin, aspaldi ospatzen da gurean Halloween. Hilda zaudenean, denbora mantsotu egiten da urteak pasa ahala. Eta egia esan, betikotasuna luze egiten da. Mundua akabatua nuen. Irakurriak nituen liburu guztiak. Agortuak nituen jolasak. Ez nuen aurkitzen zeintzen nire heriotzaren melodia. Eta xaututa nuen internet. Ezker, eskuin. Eta goitik bera. Gau beltza nire bizitzan agertu zen arte. Baino, zer da gau beltza? Zer demontre montatu da hemen? Nolatan ez dut orain arte honen berririk izan. Erantzun bila noa, jakin minak akabatuko nau bestela. Gau beltzaren inguruko ikerketa bat egitea erabaki dut, guzti hau nondik datorren jakiteko. Iturri guztiek euskaltzalen topagunera naramatenez, haiekin hitz egin dut lehenik. Azken aldian nik uste urtero entzuten zela, herri batean edo bestean, hasiak zirela harimen gaua edo gaua beltza ospatzen, horrelako alternatiba sortzen ari zela, bestalde hainbeste zabaltzen ari zen Halloweeni. Ikusten genuen bakoitza oso abia puntu ezberdinetik egiten ari zela, baina bazeuzkatela elkarrekin komunean olako ezaugarri batzuk edo balio batzuk, eta dagoeneko jasota zegoen informazio guzti hori itzalitako kalabazen berpiztea lan etnografikoan, eta hortan oinarritu ginen batez ere. Itzalitako kalabazen berpiztea? Zer demontre da hori? Hildakoen berpizteari buruz ariko aldira. Bizitza eternoaren elixirraz? Egileak elkarrezketatu behar ditut.
Berez aspaldiko jai bada, neguko festen zikloko lehenengo jaia litzateke, eta beti ere oso lotuta heriotzarekin eta hildakoak bertan komunitatean hildakoen oroitzapenarekin, memoriarekin. Garai baten, iluntasunen iriste ginen aro aldi hontan, ohikoa zen aurrak baratzatikan kalabazak edo arbiak hartu, ustu, arpegi forma eman, kandela bat jarri eta bidezkinetan jartzea jendea beldurtzeko. Hau iten zen udazken guztintzear, azken finean arbio kalabaza garaia udazken guztintzear zalako, baina bai hartzen zula garrantzi gehiago egun hauetan. Urrian 31an, bezpera hildako egunen bezpera, gero azaroan batean eta gero azaroan bian bai arimen eguna edo ospatzen zalako. Eta orduan garai honetan, nola sinesten zen arimatan, bai hartzen zula kalabazan irudi honek beldur eragile garrantzitsua zen. Gure aitonari galdetu genion eta esan zuen beraiek ere egiten zutela eta jendea gaina harrituta, ez? Inoiz entzun gabeko kontakizunak, behintzat guk testigantza jaso ditugu, 20. mendean zehar hala egiten zutela Euskal Herri osoan txoko guztietan eta bai. Baina, nola txoko guztietan? Nora begira aritu naiz bada orain arte? Existitzen aldira festa zaronen testigantzak. Halloween, bueno, pues hori egiten zan gure herrian. Zune solutara hartu kalabazan dizoztu aldian hori. Kalabazoi hartu deu, eta zulu egin izkean behi zuluak, hako zulu ere bai, sartu jau kandela, piztu gendun da, poli-pilik utzi gendun da, esan dizu, estrata, iluna zan orduan, da goiti pere etortzen zan. Todo zanareko kalite bat, edo bakatu zanareko izti bera, txade zan ahimeren bat, gauzarra du dale, zori ikustie, ez zan dana aldarrizek, eta dana eskandalu armate zan da horien. Eta esaten da joalien, oso hain Halloween. Hori, ikusienik gure herrian, udazkenian, azaroan. Lehen bai, baino, eta orain? Orain zer? Gustatzen zego esatea errekuperatu baino gehiago dela berrinterpretatu berrasmatuko tako tradizio bat, ez? Eta gaur egungo galdera beharrei erantzun dute joan festa bat, horretik handoke bai arrakasta handia. Herri gehienetan oso abia puntu ezberdinetatik egiten zuten, esan dizut, batzuk ludotekatik hasten dira, bestetan liburutegitik, gaztelekutik, guraso elkartetatik. Orduan oso izaera ezberdineko jaiak ziren, baina beti komunitatea antolatzeko gogo edo ambizio horrekin, ezta? Bueno, behin genuna zen berrasmatu, gu konturatu ginean gau beltza etzela festa bezala existitzen. Orduan, erabaki genuen festa bat nahi badugu, festa hori guk berrasmatu behar dugu, ez? Hitz egin genuen Oiartzungo nekanerekin, eta, aber nola egiten zuten beraiek, eta gero bai gure iturria Aitonamonen izan zian, Donibaneko Aitonamonak. Beraien gana joan ginean, jakiteko nola ospatzen zen gau hori bere garaian, eta gero ere bai liburuetan eta zertzegon horren inguruan gure kultura. Guk egin genuena zen ahalik eta informazio gehien jaso, horrekin proposamen bateratu bat edo egiten saiatu, Euskal Herriko edozein herrirentzat edo edozein eragilerentzat baliagarri izan zitekeen eredu proposamen bat, beti ere irekia. Eta hori jaso genuen bai baliabide kutxa, deitu genion kutxa batean, fisikoki, elkarte edo taldeek izan zezaten jaia antolatzeko abia puntu bat, eta webgune batean ere gaubeltza.eusen jaso genuen landutako material guztia. Ez genuen abia punturik ordura arte, eta egia da ere inguruko herritan bai Oiartzunen eta bai Pasaian bagenitula
ereduak ere, baino esan genezake batik bat topaguneko materiala erabili degula. Eta lehenengo ingenduna hori izan zen, herriko algendun eragile gehiena izaatu, proposatu festa hori antolatu nahi genuela eta ea behiek parte hartu nahi zuten, edo nola ikusten zuten, eta hola, segina martxan. Eta orduan, berrasmatze horretan, arropan adibidez pentsatu genuen garai batean nola mozorrotzen ziren, ganbara hilo eta ganbara zakaten arropa, guk ere hoi pentsatu genuen, ez? Arropa zarra hartu, ganbara hilo eta... Batez ere arropa zarra, etxitan aurkitutako arropakin. Igual etxean itentzu edo igual gelditzen lagunekin iteko edo. Pues maindire zarrak taola, arropa zarra taola hartu, eta tuluak taolain. Bai, aurpegia tapatuta judentza. Tamen bizolo eta bero aurpegia eta. Inorrek ez jakiteko zuzela. Itxaron. Hau ez aldut beste nonbait ikusi. Ez alda Halloween. Eta ez bada, ze desberdintasun dago. Niretzako aldia do baloretan, ez? Guk hemen azkenien iten dituguna da, gure baloria dira, euskera, berdintasuna. Gauzak herrian eta elkarrekin sortze hori. Lotura batzuk adibidez noturarekin lotura, gure herrituerekin lotura, bai jasangarria izatea. Errespetuz, parekidotasunez eta ez dakit, eta humore honez. Niretzako gauza horiek diferentzia dira, Halloweenek ez dakaolako ez horrez, eta hor dago niretzako diferentzia. Guria den gauza bat azpitikan gora sortua, ez? Eta gero dauka zarma berezi bat, iluntasuna dago, beldurra hor dago. Beldurrak azkenean dena ditugu, beldur horiek atxortu iten ditugu bata besteari, nik oneri dio beldurra, ni beste oneri, ez? Hor badago testigantza bat, atxortze bat, beldur horiek erre iten ditugu. Nolapatxe, bidali iten ditugu beldur horiek, atera iten ditugu nire barruti beldur horiek, ez? Orduan, nik uste ditula oso gauza ezberdin asko, festa ezberdin, erakargarri eta polit bat izateko, ez? Bai, izugarria, ze etorri zen jendetza ikusita, osagai oso onak izango dira, sekulako arrakasta izan zuen. Nik uste behar hori bat zegoela eta falta zela zeinek hartuko zuen iniziatiba eta aurre zeinek hartuko zuen pixka bat bultzatzeko eta aktibatzeko gogo hori. Oso positiboa izan zen, eta espero dugu hemendik aurrera ere gehiagotan errepikatzea. Azken finean esan deuna ez, ikusten nolako beste herri guztietan nola aurrek zein ondo pasatzeuten da arrakasta daukan. Eta orduan erresa izan da herria eraman da nebai arrakasta daukitzea. Eta ez dakit zer du, baina zerbait badu, ze erakartzen ditu bai. Gazteak eta aurrak ere. Eta helduak ere bai, ez? Bai, ikusten dut. Gu ere festa beharki sartu ginen. Probatzeko oso ondo pasatzen dela eta herrian iteko ondo dela. Eta oso polita, azkenean sortzen den giroa berezia da. Anistasuna eta zenba gauza sortzen, bersortzen, irudipenak eta erabiltzen nahi da azken urtetan gau beltza, arimen gauan eta antzeko jaien inguruan. Heriotzaren festa da, baina bizirik gaudela gogora azten digute baita horrelako festek, bizirik gaudela gu eta herri bezala ere bizirik gaudela ez. Oraindik badukagula gaitasuna, elkartu, antolatu eta erritual berriak sortzeko eta komunitatea indartzeko. Oraindik gaitasuna badauka herri honek. Hor dago negarra, hor dago algara, hor dago irria, hor dago lagun artea, hor dago beldurra, hor dago karraxila, hor dago, askatze bat, ez orduan ikuste dut dela festa polit bat, kanpotikan barrura eta barrutik kanpoa ibiltzeko, ez? Hor muga hortan jolasteko festa polit bat.
Heriotzaren festa da, baina bizirik gaudela gogorarazten digu. Orain ulertu dut guztia. Adio betirako egun goibelak. Bizipoza berreskuratu dut eta nire egunaz gozatzera noa. Eta zuek zer ospatzen duzue? Oso urduri nago, gau beltza iristear dagoelako. Jupi! Oso divertigarria da. Mozorroak, gaztainak, dantzak, festa paregabea! Nik jada nire mozorroa daramat. Zer? Ez duzuela ikusten? Noski! Iratxo ikusi zinez mozorro tutanoa eta... Baina enaiz edozein iratxo ikusezin. Puzker magikoak botatzen dituen bat baizik. Bai! Nire puzker magikoak eguna gau bihurtu du. Jakina! Gau beltza gau ez ospatzen delako. Iluntasunean kalabazak ustu, aurpegiak margotu, kandelak piztu, eta beldurrezko ibilbidea egiten da. Beraz, aukeratu zuen mozorroa, egin zuen kalabaza eta festa ospatu zuen lagunekin. Gau beltzean ikusiko dugu elkar. Zagozaretak azkezurrak, zurginak eta mamuak. Gaur denak dantzan ari gara, auzoko akelarrean. Gira eta bira odeietan, irrintzi eta oiuak. Gau beltza, zatoz ondo pasatzera. Gau beltza, beldur denak uxatzera. Herri ta margotu aurpegiak, trapu zaharrak, kastainerrea, antzinako historioa. Guztiok batera, ustu kalabazak, eta bete ditzagun plazak. Gau beltza, zatoz ondo pasatzera. Gau beltza, beldur denak uxatzera. Gau beltza, zatoz ondo pasatzera.